Gizartea eraldatzea da Mondragon Goi Eskola Politeknikoaren misioa, gure misioa. Mondragon esperientziaren lehen hazia izan ginen, eta 80 urte baino gehiago igaro ondoren, inguratzen gaituen sare sozioekonomikoa indartzeko ezagutza iturri izaten jarraitzen dugu. Lankidetza, bokazioa, proaktibitatea, inguruarekiko erantzukizuna eta konfiantza dira gure egiteko modua identifikatzen duten balioak. Horiek adierazten dute gure eguneroko jokabidea eta horien bitartez gizartea eraldatzea lortu nahi dugu. Lankidetzan lortzen dugu ikasleei talde lanaren balioa helaraztea. Inguruarekiko konpromisoa duten erakundeentzat aldaketa palanka izatea, ekosistema teknologikoak sortuz etorkizuneko erronkei aurre egitea, zubiak eraikitzea, beste eskualde, herrialde eta kontinente batzuetako jendearengana iristeko. Gure bokazioa honetan islatzen da. Eskaera eta enplegagarritasun handiko bokazioekiko interesa piztea, ikasteko eta ikaskuntza prozesuari laguntzeko modu berriak asmatzea, gure burua trebatu eta munduko azken berrikuntza zientifikoak ikasle eta enpresei hurbiltzea aitzindari izan gaitezen. Enpresa aliatuei beren berrikuntza proiektuetan laguntzea. Azken batean, gure egunerokoa misioarekin lerrokatzea eta gizarteari ematen diogun zerbitzuan eraginkortasuna eta bikaintasuna etengabe bilatzea. Proaktibotasunak aukera ematen digu, joerei aurre hartu eta gure prestakuntza eskaintza egokitzeko, enpresaren beharrak aktiboki entzun eta konponbideak eskaintzeko. Laneratzea hobetuko duen prestakuntza eredu dual bereizgarria abian jartzeko. Ambizio handiko proiektuen alde egiteko, ekipamendu teknologikoan inbertitzeko eta abanguardiako instalazioak eskaintzeko, erreferentziazko ingurune eta ekosistemak sortzeko, hazten ari diren sektoreetan eragin handiagoa izateko, teknologia berrietan erreferente izateko. Konfiantzaz jarduteak ahalbidetzen digu, bezeroak gobernu organoetan integratzea, langileei lan baldintza malguak eskaintzea, urtero 100 familiak ematen diduten konfiantzari irmo erantzutea. Inguruarekiko arduratsuak izanik, irisgarritasun soziala sustatzen dugu eta helburu pertsonalak betetzeko alternatibak eskaintzen ditugu. Ikasleei prestakuntza eta hazkunde integralean laguntzen diegu eta une berezietan laguntzen diegu. Enpresek planteatzen dizkiguten beharrei kalitatezko erantzuna ematen diegu. Gure ingurumen erantzukizuna onartzen dugu eta ikasleak kontzientziatzen ditugu. Gaur garena gara, gure aurrekoek proiektu partekatu batean lan egin zutelako. Haiek Eskola Politeknikoaren nortasuna osatu zuten misio eta balio batzuetan oinarrituta. Orain guri dagokigu hurrengo belaunaldientzat legatua bizirik mantentzea. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa.